Zenarra izatenari ginen, ane ez dela gertu hemen. Nola ez dela gertu? Ez gaur eta ez atzo, eta joan zen astean beste irutan. Aurreko batean kendu egin genion. Geografiako eskolaren erdian atera eta irakaslea grabatu zuen. Ane zure etxera ere joan ez bada eta inbeste gezkatzen bazaitu, zoaz komezalde gira eta ipinez alaketa zena iduzu zapea, Fernando. Ez da baiden aritu zinetan, ez da? Noski, errua nirea da. Ema mestutu bat nire partez, eta izan, azken segunduraino borrokatuko garela. Zertaz ari zara, Carmen? La mínima, agarro el teléfono, hablo con el jefe de estudios, y tu hija cambia de instituto. Cuidado. Basati bihurtu duzu eane. Baina gurasoek ere izango duzu erantzuk izanen bat, ezta? Haun orden esatean nahi dugu besterik ez, gero bagoaz. Miren, miren du izena. Ez dugu bakean dutiko, gure alaba non dagoen jakin dugu besterik ez. Eta desagertu egin da zuen alaba eta bere mutilarekin batera. Alaba aitaren iguala da, eh? Zeu jakin moduzu. Eure alabak puta ditu zian. Nik esan nion enborra nolakoa, ezpala lakoa.